Egunon, nire izenik Erazkune da eta Zuleibar lanbide ikastegiko irakaslea naiz. Ikusi duzuen bezala, guk lan egirako edo ikaslekin elkarlanerako erabiltzen dugun plataforma Teams plataforma da, bale? Orduan, alde batetik hemen azalduko dizudana da, guk ikaslekin, irakasleok ikaslekiko daukagun elkarlanerako erabiltzen ditugun erraminta ezberdinak, eta beste alde batetik, ikasleak euren artean erabiltzen dituzten elkarlanerako erraminta ezberdinak, bale? Orduan, lehenengo eta ben, guk irakasleok sortzen duguna da talde bat, bertan sortuko dugu talde bat, adibidez honetan, klaseko talde bat sortu dugu, eta bertan lehenengo eta behin aurkitzen duguna da publikaziones, bale? Bertan ikasleak egiten dutena da, guk ikaslei eta eurek ikasle bezala ere egin duguna da chat general bat sortu dugu. Eta bertan, gehien bat guk idazten dugu, klaseko asunto ezberdinak komentatzeko, eta eurek ere idatzi aldezakete edo erantzun aldezakete, guk agindutako mezuei. Beste alde batetik, guk ikaslei elkarlanerako, edo konparte duten dizkiegun informazioak eman izaten ditugu, bai hemen materiales de klase karpetan, eta bertan, kurtsa aurrera eramateko, beharrezkoak izango diren dokumentazio ezberdina sartuko dugu. Gainera, guk eurekin eta sortzean ditugun konexio kanal ezberdinetatik, ikusi dezakegu adibidez egutegia, bertan hemen, guk ikaslegi gehien bat izaten da, normalean sartzen digu, daukaten, digamos, aktibitatez berdinen, epeak eta, azterketan epeak eta horri dana. Gero, esan genezake bai, ikasleak euren elkarlanerako posible dutela, taldeak sortzea. Orduan, eurik sortuko lukete talde ezberdinak eta talde horietan sortutakoan, eurek euren ikasleen arteko elkarlanerako beharrezkoak dituzten erraminta guztiak izango lituzkete. Orduan, gehien bat lan taldeka lan egiten dugunez, eurek elkarlanean izango dituzte erraminta guzti horiek. Ez talde batetik, eurek ere, euren artean lanean jarraitzeko, badute aukera bat ere, llamadaz ditutakoa, eta bertan, ikasleekin, ikaslek euren artean, elkarlanerako badaukate komunikazio zuzen bat. Bestalde, beste aukera bat ere, txata izango litzateke, txata, ikusi duzuen bezala, ikasle bat daukat hemen idazten, hemen ikusten zuen bezala, ikasle bai euren artean, eta bai gurekin, lanerako, badaukate erraminta hau, eta bertan, dokumentazioa ere konpartitu dezakete, eta euren arteko informazio erlazioa mantendu. Badaukate OneDrive erramintare. Hau hemen adibidez, eurek euren artean, euren lanak konpartituteko, erabiltzen dute, eta erraminta asko erabiltzen duten erraminta bat ere bada. Eta, hau izango litzatezke, Teams plataformak ematen dizkigun erraminta, ikasleak euren elkarlanerako erabil dezakete.